Nola uler idatziak bizipenen distantziak bereizten gaituenean. Zorne zaurien gunean eleak badira mintzen, nola lagun, konprenitzen, jadanik ezpaditugu hitz berdinak erabiltzen. Nola uler ene amets hauek nondik datozkidan. Ulertzeko perspektiban, belaunaldien arteko, arrakala bakoitzeko, zimurtuaz bekokia, ezpaduzue eranzten, eraikien berokia. Zuen ametsen tokian erosotasuna jantziz, ez altzaizue ahantzi, umetxo bat geltokian. Nola uler orain gazte egin dela eta aske sentitu nahi lukela, lehen zuek egin bezala pentsatzeko, sakontzeko, dena ezpaian jartzeko eta uste zuzena den bideari ekiteko. Nola uler ez duela idatzi nahi zuen epai eta eskemen menpeko. Umezurtz den umeari, zikintzen den gazteari, ulertzen etzaion ari, ez aldiozu entzun nahi. Bueno, mila esker gaurkoan etortzeagatik, arratsalde on guztioi, pixka bat justifikatzeko edo orain entzungo dituzuen poemak, aipatu nahiko nuke Gabriel Arestik 1960an hitzaldi batean poetikaz esan zuena, gehiegi sakondu gabe, txapa gehiegi sartu gabe. Aipatzen zuen nondik eta norako mandatua, zer eta zergatik. Baina batez ere, eta beste gainerako gauza guztien gainetik, zertarako. Bai? Zertarako idatzi, zer eta zergatik, baina batez ere zertarako. Zertarako senti eta zertarako pentsa. Eta nik uste hemen entzungo dituzuen poema hauek, aipatzeko mailik argitaratu berri duen liburukoak dira gehienak, badutela zertarako baten zentzua, bai? Mandatu baten zentzua badaramatela poema hauek, eta erakusten dutela nolabait, gaur egun gazte askoren artean edatzen ari den borondate politiko baten isla, eta horri kantatzen diotela nolabait esateko poema horiek, hortik kantatzen dutela eta mundua ikusteko modu horretatik poetika hori hortik uler daitekeela. Arestirentza poetika beste zer baino gehiago etika bat zen, egiari estuki lotutako etika bat, eta nik uste bagokigula horren lekuko hartzea ere, aldarrikatzea, etika hori. Eta poema hauetan denetarik aipatzen da lana, lansaripeko lana, lanartea ere, baina baita ere Palestinan egiten ari den sarraskia esaterako, edo hori isla dezaketen bestelako sarraski imperialistak, eguneroko miseriak, baina baita ere eguneroko borrokarako grina, eta beste, eta honekin isilduko naiz, espero dut, gustatuko zaizuela kontatuko dizueguna. Mila esker.
Udan gozoro, eguzki izpiak kristalioka, betozki toporrak saltoka. Ondarrale zenbait gelditu zaizkit maindireetan, gerabitez, negurarte. Ostoen erorketa librean haizea nagusi. Larrazkenak eiartu du lurra, xistuka, erratzaren esperantza. Intz suritua, hotzaren salatari, gure aita so leioari, egun ederrari kantari, sorino bat noiz agertuko. Negu gorrian, katxagorria zuaitz biluzian goiti, askatasuna iradokizion bati, eta nik ere nahi nuke izan katxagorria bezala. Keinuka mendi mazela, bere aritz eta zulo, nola egon zaitezke lo, udaberria datorrela. Pentzeak asfaltoz, eta hilerriak loretan. Udan baino gutxiago sinisten alduzu udaberrietan. Fusilatu zintuzten paretaren aurrean bizi naiz lauaxeta. Kainoi kolpe latza sorberria joaz, hegazki negoak odei lapurdoaz. Kale zulo gorpu grisez estaliak, zuaitz eiartuan nir-nir igaliak. Beharren denean jendea herrian, ametsen borroka arma hots larrian, mundu honez beste egiteragoaz. Ioztu bezperan txindor baten txintak, bizinaiez dagur goizargi liraina. Gudan jaus nadila zuzentzaren alde, koldarrentzat utzi bainila usaina. Ihintz lainori gabe soa gugan dagi, gazte dizolia eutxi lurramari, bera bezainonik ez dauka ludiak. Badara maizkigu opazko musuak askatasun atxak betiko biltzaitzan, gure hon nahiaren besarte gozoan, zuzentzaren maitez, hil zintuztenekin, isuri dadila bizi iturria odol arrosekin. Ibildabilenak zaindu dagiala, hil zintzanen atxa, hil zintzanen ahala, gorputz hauek bizibitez, bizi indar naroan, herri askatuen egun handira arte. Hilda bazaude. Udaberria etor dadinean hilda bazaude, zure aziz loratuko dira larrosak. Udaberri berdeura deitoratu dutenen artetik altxatzearen gogorrak zauritu zizun azal gorritan. Zure eriotzak garrantziarik baduela pentsatzean zu zeu ari zara usten, ur eta haragiz gorputza, odolusten gustora ikusiko zintuzketenen atzaparretatik ies. Udaberria ostiraleko dela jakingo bazenu, pozik hilko zinateke. Baina bakearen sasoia hau bada, noiz letorke borrokaren sasoirik ez bada. Dena erreala izateak eta dena agerian egoteak estutzen dizkigu gazteoi zainak. Alboan ez ditugun gurasoen zimurretan ezpaitatza udaberririk. Baina zure bizitzagatik jarraituko dugu, goseari eusten. Izanen dena, izan dadinean, izanen bada. Ez dakigu oso ondo nola joan, baina momenturen batean txalo, txistu, zeo bota nahiko bazenukete, bueno, libre sentitu. Eskakizun, Eskale, eskari, eskubide, eska eta eska. eske eta eske ari zaizkigunei. Eman nahi ez digunari, Hartu nahi etzaiolako, etzaiolako hartu nahi, eman nahi ez digunari. eske eta eske ari zaizkigu. Eska eta eska, Eskari, eskubide, eskakizun, eskale. hau da katea.
A eta B puntuak lotzen ditu kateak. Lotzen ditu loa eta nekea, lanaldia eta lanartea, lotutako denbora eta denbora librea. Igarri dezakegu etorkizuna etorkizunik gabeko gurdi honetara igoarazi gaituztenok. Egun bakar batekin aski dugu. Bata bestearen atzetik dator. Autobuseko leihoan itsatsi duten afixak itauntzen digu. Bihar ordu berean, aldi baterako edukiko naute hemen, edukiko gaituzte hemen gutxieneko baldintza batzuk betez gero. Moldatu beharko gara sektore honetako ekoizpenaren ordutegira. Ez dugu gehiagi lapurtuko. Ez denbora gehiagi alferkerian pasako. Agian kontratua luzatuko digute, arduradunekin, jabeekin, nagusiekin, adeitsuak bagara. Oso erraza da haientzat bestela, gu bezalako milioika batzuk badaude, ate horren bestaldera. Mundua alderik alde zeharkatzen duen ilara amaigabe bat. Jaten emango dion kate honen zain. Nora eza barnean, barrena lambroz eta aizez, egin ez dudanaren damuz, izan enaizenaren nekez. Hau, ura nuke nahi, baina iduritzen zaiten naizelak gai. Nora nahi narama izeak eta ni ez dulka. Baina bizia buka liteke eta nik nola nezakeuka nahi nuena egiteko aukera izan dudala. Lanaren kezkek hartzen didate burua, astuntzen, bizkarra, kargatzen lepoa, eta nik lanekoak baino kezka sakonagoak nahi ditut buruan. Karga astunagoa nahi dut bizkarrean, baina harinkerian hasi gaituzte eta gudu bat da horren aurka borrokatzea, lansaripeko lanaren kargaren gurpiletik ies egitea bezala. Etorri, baina nola, joan, baina nora. Lurzola zulodun zapatek kolpatzen dute, eta mundu hau ez dela guretzat, pentsatzen dugu. Hil ziren. Eta ezkenuen ez zer egin. Zer egin genezaken bada. Haien gandik 5.000 kilometrotara, gobernuan kerra huenpean. Joan gintezkeen arma eskuan harturik haiekin borrokatzera. Okupa genitzaken gobernantza leku guztiak, eta gauta egun hiltzen zituzten bitartean gu bertan bizi. Atxilotuak bukatuko genukeen. Baina atxilo egon gintezken haiek hiltzen ziren bitartean. Hitz egin genezaken hurbiltzen zitzaigun edonorekin haietaz, etengabe haietaz, mundu oso haietaz baizik mintzatuko etzen arte. Elkarretaratze batzuk egitea zen errazena, kartelak eta pankartak kalean. Baina bereziki txioak, txio asko idatzi sarean. Hil ziren. Eta ez ginen joan armak harturik haien ondora. Hemen lan egin behar genuela uste genuelako. Rosa Luxemburg irakurtzen genbiltzan haiek hiltzen ari ziren bitartean. Eta haienak utxe eginen balu, gure errua litzakela ulertu genuen. Europako iraultza eza, ekialdeko iraultzen kondena. Mundu mailakoari mailan munduko erantzun behar. Lanean jarraitu genuen. Antolatzen, baina hil ziren. Lore gorri bat paparrean. Iraultza irria soinean. Eta gu ere hiltzen garen. Egin behar genuela uste genuena, egiten ari ginela. Hiri mortuari. Hiritar gizakia, hiriaren pareten ertxadura, amaiera gabe. Ez ote zarete bakarrik sentitzen. Ez ote zarete beldurrez jaikitzen. Gizaki mortua uda egaletan, antzerki ostua zintzilik paretan.
Gauaren intziri idorra zintzurrez, gizaki doilorra jantzi nahian urrez. Zainetan balego, odola besterik, izango genuke bihar partitzerik. Zubi azpietan ohantze gabeak, zergatik gara gu ez deusen jabeak. Ez nazazu zaindu, merezi ez badut, sentitzen naiz maingu agertu arren zut. Bertso bat idatziko dizut, zeru ertzak estali aurretik, idatziko dizut espaloi paretik, negu beltzak izoztu barretik. Zarenaren grinez izango bazara, ez izatearen neurrien izara, egingo zenuke ez garenerako. Mundu bat ikergai ez gaudenontzako. Liburu arteko marra makurtua, etzaizu gustatzen jende samurtua. Ez pijama gisan niki zimurtua, olatu batean igoko zinateke itxasertz berri bat lurreratu arte. Baina hemen zaude ezin kasik deusken. Aitona gogoan bastoiari eusten, nola ez dizute utziko joaten, nola ez diozun utziko joaten, ez txiki, ez handi, zure aukera den hiri mortuari. Zaurituen izuez. Aiztoz zulatzen dituzte zuen izateak, ezinez zeharka. Izateak zigorturiko izaera zaurituak. Zu aurren izerdiak bizkarreratzean, izan zirenen intziriak daramatzazu. Gorputz izter ertzetan zenbakitua, zuloak zor bazenitu bezala, ziur gabe, bizizara. Azalazpiko geruza zornetsuak ezkutuan. Zapalkuntzak azkenduko dituzuen ziurtasunak dantzatzen du zure poza, zorionez. Bazterrean zain ez dauzkazun bortxatzaileen ganako izuak usatzen dituzunean. Mark Alexokak aldatu dizkio gaur goizean gitarrari, eta orduan afinatu behar ditu. 5 minuturo baino igual 2 minuturo, ez? Gauzak ez diren bezala izatearen amets eder. Zugabe nola bizi hemen. Hiri erdiko laku, zer dioztazu? Apoak korroka, kale argiak uretan, ez kaude bakarrik. Harri bat bota dut putzura, lenkusu txikien modura. Vive la commune! Oihartzuna atzetik, Izeba Rosaren zipristinak bisaian, Errusiako aitonak erakutsi zentzuan hartu dute abiada ugarriek. Treberiskoaren soslaia uretan orain, edatze zirkulu formak. Parkeko jonki zaharrari, maitale pare desesperatuari, zakur zaintzaileei begiak liskatu diet. Urmaelak diz. Zuei esker, balukete izarrik kontaminazio luminikoaren garaian jaiotakoek. Donostiako San Martin kalean, katedral pareko arkupeetan, emakume ihar batek kalea zuen etxe. Han botata ikusten nuen batzuetan.
bere usaina baino ez aditzen besteetan. Jandakoaren arrastoak, zaborra, orbanak lurrean, gaua igaroko zuen, ilunean, hotzean, eta goizean jendea igarotzen astean, belaunak besoekin bilduta, obretako esiari begira jarraitzen zuen. Kale horretako eraikin oso bat ustu zuten ogiari barrutik mamia kentzen zaioneran. Hotel bat egin dute etxeak zeuden lekuan. Hotelak taberna elegante bat du, kristalez itxia. Arkupeetan jartzen dituzte aulkiak eta mahaiak, inguru horretan ibiltzen dira gazte batzuk, dirudunei eror dakiekeena jasotzeko, eta, erortzen ez bazaie indarrez kentzeko. Neguan kaleko berogailuen azpian aritzen dira terrazetan jan edanean, sua ikusten da taberna barruan kristalaren bestaldera. Emakumea aspaldian ez dut ikusi handik igarotzean, eta arrastorik ere ez asko. Tarteka gizon bat egoten da inguru horretan, kaleari bizkar emanda, lotan, botata, bien irudiak nahasten zaizkit, kristalaren bestaldeko suarekin batera. Bere lekutik atera eta berotasuna guztiei ekarrieko liekeen suarekin batera. Nork ez dauka gorputzean barrurantz zauritzen duen arantzarik. Maiz, ohartu izan naiz, handitu ala, ene barruko arantzak atera eta ehortzi beharrean, ni aurren bizkarrean hiltzatzen ditudala. Kanporanzko geziz josita nago. Sufrituaren ordain, betiereko orbain ene odol isuriak, nor zaurituko zain. Noizbait, arkua ezker eskuan hartua, ene bizkarreko arantza bat gezi moduan jaurtiko dut zuganaino, ea zauritzen zaituen, ene mina sentitzeraino. Erasoa eta defentsa nahastu dituen soldadu erratuan ni. Arkua eraiki dut, ezkutua beharrean. Hau da, eta badago poema sorta honetan beste poemaren bat ere oso eginkizun zehatzerako idatziak, hau da, ekitaldi baterako idatziak. Ekitaldi horiek duten formagatik eta poema hauek hartzen dute zentzua ekitaldi horietan. Baina, nik uste hemen irakurrita ere uler daitekeela haien zentzua eta horixe. Hau da, 1900 eta 1931ko maiatzaren 27ko sarraskiaren urte hurrenaren harira idatzitako poema bat, ez dakizuenentzat, Donostian urtero ospatzen da efemeridea edo, zuzen ere egun horretan greban zeuden arrantzaleak sarraskitu baitzituzten ategorrietako gainean, eta horixe. Mundu zabalera edatzen da itsasadarra. Urak daramatza itsasontziak eta arrantzaleak, sareak, oroitzapenak, esperantzak. Iraganetik mintzo da ahotsa. Lana esklabotza zen orduan, arrantzale lana bai. Oihu bat altxada buru denen gainetik, etxarte zabaletan milaka eztarriren deiadarra, greba ahotsa aditzen da Pasaian, aditzen da Donostian, aditzen ote da itsasoan. Gosedenaren sabeleko mina, hilabetea txamponik ikusi gabe, itsaso zabaleko haize aurpegian nabaritu gabe, sareak, aingurak, txikotak eskuan hartu gabe, hainbestetan agurtutakoen hatxa alboan, etxean eta herrian, hoi baino jende gehiago. Herrian, hizketagai bakarra. Esperantza. Hori kaka zaharra saldu nahi digutena. Aurrek gurasoen aurpegi serioak imitatzen dituzte. Oihu bat altxada jende guztiaren artetik. Ez da nahikoa guretzat. Jabeek irauten dute, lana berdin da esklabotza. Heriotzak beste izen bat du, baina heriotza bera da. Ez da nahikoa guretzat. Gereziondoari bezala begiratzen diogu esperantza merke horri. Loratuko ote da oraingoan. Ikasi dugu esperantza ez dela berez loratzen, ezpada gure eskuetan. Iraganetik dator milaka eztarriren oihartzuna. Elkartu gara eta erabaki dugu. Ez dugula zain egon nahi gehiago, baizik eta mugimenduan. Batuta ezpada galduta gaudela. Gero eta ahots gehiago behar dituela, kaleetan edatzen ari den aldarriak. Tiro hotxek hautsi dute airea, sakabanatu dira milaka eztarriak. Baina ikasi dugu esperantza ez dela berez loratzen. Ez dugu nahi gehiago esklabotzarik, ez esperantza itxurakorik, ez besterik.
Itxasadarretik dator birikak betetzen dizkigun haizea, eskuetan daramagu esperantzaren bandera gorria. Bazetozen miseriak zituelako igorri, ez izen, ez jatorri, sufrimendu zain batorri beterik ziren etorri, bazetozen miseriak zituelako igorri. Kapitalaren aroan, beharrezten lanindarra nola iozten den doan, lapurtu hemen, latz joan, maiteen mina golkoan, ona zineten etorri, hau hobea zelakoan. Baina norentzat da, nola, gozea, mina, kontrola, beldurra eta odola, joko honetan diruak baizik ezpaitu axola, bihoztuna biziko da, errukia, dariola. Laguntza aldizkakoan, hitz babesleak ahoan, nola hartu bi altzoan, mila badaude kanpoan. Gizarte justuago bat eraiki gai delakoan, borroka egin nahi dugu. Borroka zuen ondoan. Gorrotoaren garretatik, poliziak Nael tirokatu eta erail zutenean idatzitakoa. Frantziak su hartu du, suziria kaleetan, kontainer irauliak, auto erreak, komisaldegiak ketan, ebasketa kolektiboak, gazte hilinduten Nael, eta ire adinkideek hartu dizkitek kaleak. Frantses baloreen aurka ari direla erranen dute, baina ez aldituk miseria eta zapalkuntzaren aurka altxa. Manifestaldiak izan ziren lehenago askok erreformak entzea nahi ziaten, baina ezer gutxi egin zezaketek sindikatuek, agian baekien hori, agian gutxi inportazian. Iregunerokoan bizi dituen eraso etengabeak, diru eza, familiaren ezinak. Zuentzat, ez zuen lehen ere erretretarik existitu. Gorroto intuen politikari profesionalak, euren morroi poliziak hilau balaz, horrelaxe. Kontrol batean, kolaboratzea errefusatu huela argudiatu diate, berdindik, tiroz hilaute, segundu bakarrean. Milaka gaztek jarri ditek Frantzia sutan. Ez dituk militanteak, atxilotzen dizkiatek gauero, baina ausartak dituk, gizarte honetako ordena erren nahi ditek. Ezago hemen. Baina ire hilerrian utzi nahi diat idatzita, garrantzitsua izela eta eskerrak hiri. Ea lortzen diagun garretatik zutabe hobeak altxatzen. Atxilotu ezin den poza, darizu Espainetan, komisaldegian zaude baina. Saldo ederraren ordaina, tinta usaina daukazu eskuetan. Ez dut ezer errateko, erantzun beharko diezu behin eta berriz. Ea zer erraten duten grebaz irratian, zure ziega zatian arro zaude. Nahiko lukete hau egun bat soilek balitz. Zenbat kale bete, zenbat ikasle, zenbat gazte, izutu egin dira. Eta horregatik zauzkate paretari begira. Beste gazte bat duzu ondoan, mugikor bat lapurtu ondoan, hasi zarete izketan eta izketan, agian zurekin joango da hurrengoan, eta berriro elkartuko zarete ziegan. Are handiagoa izanen da orduan poza. Atxilotu ezin denaren poza. Bueno, bizkanak abagoaz amaierara iristen. Espero gustora zaudetela. Zoriona, izpi bat marraztea da, gauaren ekialdean. Besteen minen asaldura, triparen erdialdean. Altxatzeko indar bihurtzea da zoriona. Esklaboen hartaldean. Erantzun baten mentura, gizaldiaren galdean. Zoriontsu izatea da,
ura borbor sukaldean eta guda gogor kalean. Aztalak erretzen diren kresal aurreko salbean, Zer da erosotasuna? zorionaren aldean. Celso Emilio Ferreiroren poema ezagunak zera dio. Eguzkia hartzen ari naiz orain, baina orain arte 50 urtez sosegurik gabe egin dut lan. Nagusiari emanak dizkioten indarra eta ene gaztaroa, ez daukat deus. Nagusia nire kontura da aberastu, ni bere kontura naiz zahartu. Ondo pentsatuta dena ditzor nagusiak, nik berari ez diot zor orain hartzen ari naizen eguzkia ere. Hartu bitartean zain nago. Zeren zain ote zegoen langile zaharra, zeren zain gaudegu orain, hilabete hasiera nomina, hilabete amaieraren estutasuna iragan izanaren poza. Eta berriz hilabete amaiera, itogarria bere zenbaki gorritasunean. Batzuetan hilabete amaiera, hilabete agortzeko egun batzuk, aste batzuk falta direla heltzen da kontu korrontera. Arnasari eutsi behar zaio orduan, lanak utzitakoan eguzki hartu. Ondo pentsatu zer egin, ahots zaharrekin eta berriekin. Asmo zaharrekin eta berriekin. Munduan daukagun aldi hau, opari emango diogu, etxe jabeari, nagusiari, Besten kontura ogiarekin eta urdaiazpikoarekin. lanarekin eta lanartearekin. Urarekin eta ardoarekin aberasten denari. Edo eskuetan hartuko dugu, aldi hau. Eta hilara olde bihurtuko dugu. Etorkizunik gabeko gurdi honetara igotzera behartuta gaudenok, zeri men egin erabakiko bagenu. Zer egingo dugu? Gauaren aurpegi zurbila, munduko bazter guztietara abaildu denean. Langileek hotza dute kale izkinan zain. Esklabotzaren gurpila, onenean ogi apur batzuk, kateak bir sortzeko lain. Lengo munduaren fosila saldu zuten, ikuskizunaren ordain, gizena gizen zedila, gure begien bekain. Aukerak ez zeuden mila, nahita ez hartu behar genuen gure gain abiatzea bila. Eta han agertu zaigu, hortzia urratuz, zaharrean lirain, biharko ederraren aieru humila. Goiza da orain. Eskerrik asko. Bueno, mila esker hasteko Markel Derreparaz, gitarrarekin, Maili Sarasua, ni Martin Bidaur. Eskerrik asko grabatzen gaitu zaeten hoi, Jerai, teknikan, eta poetak baiatzean, gonbidatzeagatik. Ondo izan, eskerrik asko.